Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Bailazo izan nahi dugulako. Bailazo! Bailazo bagara gu. Bailazo naiz ni. Bailazo gaizki. Ugaldu egin behar dugu. Mundua bailazo txiki zete hauetan ere bailazo jarraitzeko agindu. Bailazo izan nahi dugulako. Bailazo! Bailazo bakaraku. Bailazo naiz ni. Bailazo aizi. Ugaldu egin behar dugu. Mundua bailazo txiki zete hauetan ere bailazo jarraitzeko agindu. Bailazo izan nahi dugulako. Bailazo naiz ni. Bailazo aizi. Ugaldu egin behar dugu. Mundua bailazo txiki zete hauetan ere bailazo jarraitzeko agindu. Bailazo izan nahi dugulako. Bailazo! Kuku! Kukurukuku! Aizue lagunok, nik ez dizuet inoiz kontatu, baina kukua planeta zuloz beteta dago. Zuen ilargia bezalaxe? Eta zulo bakoitzean mota guztietako animalia eta piztiak bizi dira. Boi, erle erraldoiak, adar bakarra, bi buruko txoriak. Behin, kukua planetako bilagun soka luze batetik zintzilikatu eta zulo batera sartu ziren. Hango animoli eta pizti guztiak ikusi zituzten eta erle erraldoien eztia batu. Gero, atxera itzultzeko garaia iritsi zela pentsatu zuten. Baina, soka desagertu egin zen, eta sokarik gabe ezin zuten etxera itzuli, zerbait pentsatu behar zuten, azkar! Eta ego erraldoi batzuk egitea bururatu zitzaien, erle erraldoien eztiarekin hain zuzen. Justu, hauen antzekoak. Egoak besoetan jarri eta gogorrera ginez egan egiten hasi ziren. Eta gora, eta gora, eta gora, eta gora, zulotik irten eta zeru urdinera atera ziren. Egaz, egaz, egaz. Eta horrela konturatu gabe, bilagunak txori bihurtu ziren. Kukua planetako lehenengo txori kosmikoak.
Mezuak ere oso politak dira, ezta? Agian proba egin beharko genuke eta atxari bihurtzen naizen, bai ala ez? Momo buruzagiak beti esaten du, asmakizunak berez ez direla onak edo txarrak. Ematen zaien erabilera izaten da zuzena edo okerra. Kokorrokoko. Baina, Pepillo, zer gertatzen zaizu? Argakusoen batek eraso egin dizuela zer? Kasko erridikul hori, txiki egin dautziko diot. Ja, baina, motel, lasaitu zaitez, lasaitu. Ia zertaz ari zara? Jasone, txartelak saltzeko beste metodo bat aurkitu behar dugu. Jasone? Jasone? Ai, ba, ia eta zertarako behar duzu beste metodo bat, Kaskarin postmodern hori berriz ere txartelik erosi gabe sartu da trenean. Iruzurte jaurre egiteko sistema berri bat asmatu behar dugu. Nola, Galaxy geltokian dagoela? Bai? Zuek ikusi alduzue? Bai? Ba bukatu da, akabo. Makina pertsonalizatu asmatuko dut. Zer? Robot itzela fabrikatuko dut. Pepitxo, baino zertarako nahi duzu robot bat? Bueno, ba bidaiariak radarraz lokalizatu eta txartelak aurretuko die ipso facto. Ja, eta orduan zer egingo dugu geltokiko lehiatilarekin, Lehiatilarekin? Lehiatilan txokolakinak eta hamburguesak salduko ditu. Kitxo, Pepitxo, zu etzera robot moderno bat egiteko gai izango. Ba, mekanika, gantxillo eta makrame ikastaro tximistak egin dut. Ez du funtzionatuko. Nahi alduzu ikusi nola funtzionatuko duen nire robotak. Bueno. 3 voluntario behar ditut. 3 voluntario? Ideia bat daukat, sar daitezela txirri-mirri eta txiribiton! Iapa! Iapa, kaixo laudo! Trikiko! Trikiko! Gora Donostia eta gora mirri! Kaixo, Maitane! Zer, abesti bat entzuteko gogoarekin, ala? Bai, baina begiratu arretaz, begiratu. Bidaiariak begibistan, 3 dira, 1, 2 eta 3, lokalizatu zaituztet, txartelak, ordaindu txartelak, bere ala. Segertatzen zaio tipo melontzio honi? Badakit, ziurazki kortozirkuitua izan du, Arrazoi txibiton, ziurazki batxuri sopak edek egin dik. Aizuet, treneko txartela kobratzeko ekarri dugun laguntzaile berria da. Bai, txartela ordaindu behar baldin bada, ni behin, nik ordaindu dut. Erantzun zuzena, 1 bidaiaria, 2 eta 3 bidaiariak, zuen txartelak, ordaindu txartelak, bere ala. Lasai, martziano itxusia. Kobratu nahi duzu, ez da? Bai, kobratu, txartelak kobratu, bere ala. Txibiton, entzun aldiok, kobratu nahi dik. Beraz, ik ordaindu beharko diok. Ordainketa askarra. Argei, txibiton. Zenak zareten mirri eta txiribiton. Ia egunduko jipoi eman diozu Pepitxo gizajoari, Nola? Baina, Pepitxo altzen hori. Jo, pelaz! Jakin izan bagenu, eurotan ordainduko genio, Aizu, errobot koiadu hori mekaniko baten ganaraman beharko dut, ia behintzat burua san utzi diozuen, Tira, mirri eta txiribiton, ez da astakirtenak izaten jarraitu, Begira, berriro ere onelako liskarretan jartzen bazarete,
trenean gehiago bideiatzen ez dizuet utziko. Puntxo! Bost trenean ez bai jaten usten, tortolikan joango baitzuk. Puntxo eta koma. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Amerika, Afrikara, tortolika gainean joan edo nora. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Joan dakoak, gerokoak, tortolika gainean ikustekoak. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Esan orduko, kaixo egunon, ez dagutuko dugu Napoleon. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxu biltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Lain ortean, urgainean, gerora eta orainera zorionean. Askotan saltoz da korrika, tortolika, tortolika, mantxo ibiltzen ere badaki, txitgozoki, txitgozoki. Magia ikusteko gogua? Bai, bueno, gaur sorpresa txiki batekin natorkizuet itxoin pixkat. Raki? Raki? Itxoin segundo bat. Raki? Itxoin pixkat. Raki? Nuntzaude? Raki? Deno batera. Baina, ze? Zeba, bombardeo batea apuntatzen zate, Raki lo gelditua. Hor, itxoiten, zer? Zer, bakatu? Moitzen dela? Seuro gaudeo! Pontxa, moitzen dela! Benetan? Jeio! Raki? Katxon dugu txio, benetan, ez zuz. Gauzatxo, da ber. Raki! Jo! Badirudi metroko lehoia, Ez, Raki da. Raki den zurrunka. Ta gainak gehiago esango dit, Raki. Esnatum, itxoin. Lagunduko aldia zute esnatzen. Zeren eta gaur joku aparta inbar dugu. Bai, armaiu satitzailea. Ikusi nahi? Bai, horretarako Raki esnatu bar dugu. Raki, itxoin. Deno batera. 1, 2 eta 3. Raki, ho! Raki ez dakit etzeko gogoik. Ze gratua? Bai, izatxa, ikusten duzute, bai, berriro deno batera, 1, 2 eta 3, Raki, hai! Txikito, katxonde gutxigo, Raki ez dolin bateatzen, ez dateatzen takitxo. Raki, bagoaz, bai, oso ondo. Bueno, lagunak zeingo dugu, Raki ez da gaitetzeko gogoan. Ez, atatzen manima, nabarmenki atatzen da, tani gaia azuen. Horretzela, Raki, bueno, katxonde gutxigo amazen. Hemen ez dola, jotxo, Raki, atako altzea, bai, ala ez, bai. Baiet esan du. Txalo bero barrakintzat, jotxo. Hadi, lasai. Lasai, txikito, lasai. Xildu. Raki, magingo dugu, bai, beitu lagunak. Txon, kako gaita mongo izkio, dispistatzeko. Bai. Rakik daki, nere lagun magikoa. Raki, pres magiteko, bai, hoi da. Raki, beitu, desiatzen ari da, desiatzen dago, armaio sartzeko. Raki, lasai, txon. Lehenik eta behin hipnotizatuko dio. Raki, behatza jarraitu, musika!
Itxoi, Raki! Bat, bi, eta... Hei! Oain bai! Txalo bero horrekintzat! Raki, agurtu Donostiko jendia! Eskerrik asko, Jontxo! Zer, Raki, agur, etxalo agur! Lase, Raki! Txalo, osoan merezi duta! Zer moz pasadeu, ondo? Bai! Muxo handia bakoitzarita! Urrengo arte! Agor! Ai, Pepillo! Aizu, Pepillo, kendu atzaizu dagoeneko buruko mina? Bai, baina buruko mina kentzeko 3 aspirin hartu ditut, eta ondoren tripako mina izan dut. Ai, bakontu zibilize, horren beste protesta egiten baduzu. Urrengoan eztarria ere urratuko zaizu. Tira, hasi aurkezpenekin bestela ikazkin prestuak eraspertuko dituzu da. Aizu, lagunok, gaur Pepillori ez, baina guri publikoari bai urratuko zaiola eztarria, izan ere, gure lehiakideak animatuko dituzte, zago, biztiz bainoski. Eta aizue, jokoaren urratsak hauexe dira. Lehenengo 2 semifinal egingo ditugu eta ondoren finala. Finalean ikaz gehien ematen diona Feliperi horretxak eramango du bizikleta. Benik eta behin, ezagutu ditzagun gure lehiakidea zeintzu dian. Lehenengo finalerdian zein dugu, izena bizenak? Andoni Etxebeste Zubimendi. Andoni, Andoni. Ia, esaiazu, oporretara joteko zeleko aukeratuko zenuke? Ingalaterra. Aizu, baina Ingalaterran inglesez hitz egiten da, zu baldak izuzeoz esaten. Bai. Ia, esan. Hello, my name is Andoni and I live in Donostia. Oso, ondo! Txalo, beretako! Tira, baikaragarri egin duzu, baina gu berriro ere euskarara bueltatuko gara, horrela hobeto moldatzen gara, ezta? Ia, zein dugu bigarren hautagaia? Ane Mendazana Rodriguez. Aizu, Ane, zuk ikastolan zein duzu hola ikasgairik gustokoena? Idazkera. Idazkera? Eta zein da zuri idazkerako andereinoa? Korutxo. Nola? Korutxo. Korutxori hemendikan muxo handi bat bialtzen diogu, Tira, lehenengo finalerdian ikusi duzue, Andoni eta Ane, eta bigarrenean berriz? Hori da, ezagutu ditzagun zeintzuren ikazkin prestu hauek, nor zara mutilindartxu? Mikel Fernandez. A ber, taltu? Mikel Fernandez. Ondo, eta zer izan nahi duzu heldua izaterakoan? Arkitektoa. Ara, zergatik? Matematika eta marrastea gustatzen zaidara. Ara, mutil jakintxua beraz, eta nor dugun eskapolita hau? Itzia Rincon Kaskante. Itzia Rincon Kaskante, ondo, eta zeintzu dira zure marrazki bizidun favoritoak? Venga, bota! Scooby-Doo! Ondo, zergatik? Parregarria delako. Hori da, ondo, dagoeneko ezagutzen ditugu gure 4 ikazkinak, eta Felipe erotxegin beharko diogu, gozetuta egongo baita. Ator, Felipe! Ederki, Felipe bere leku hartzen duen bitartean guk gure hartuko dugu, ezta? Etorri honera, Andoni eta Ane. Andonirekin hasiko gara, bai? Hortxe dago zure lekua, eta nahi duztunean erakutsi indarroi. Hau, Andoni! Lagunok ikusi duzue, Andonik 7 sartu ditu eta orain ikus dezagun Anik zenbat sartzen dituen, beraz Ane hartu zure lekua eta erakutsi punteria, oi animo neska! Haupa neska, Ane! Indar pixka behiokin, Ane, animo! Eseri zaitezte bankutxoan, guk bigarren finalerdia egingo duguta. Venga, Itziar Mikel, zuen txanda. Ia, gorriarekin hasiko gara, beraz Itziar, hartu zure lekua eta animo! Haupa, Itziar! Emakume hau da indarra! Venga!
Itziarrek lauz hartu ditu, ez dago bat ere gaizki, ikus ezagun orain Mikelek zer egiten duen. Mikel, hartu zure lekua, eta ia erakutsi narroi, animo! Venga, Mikel, bat, hiru, lau, animo, Mikel! Berak zazpi sartu ditu eta orain guazen denok aurrera, askar guazen. Eta puntuak eta nola geratu da ikusiko dugu. Guazen denak enmentxe jartzea, txukun. Ia lehenengo finalerdia horrela geratu da. Andonik zazpi sartu ditu eta hanek berriz, 5. Beraz, haneri, kamiseta ederra oparituko diogu, txalo beretzako ederki eginduta. Eta gure lehenengo finalista Andoni dugu, zorionak Andoni, oso ongi. Eta bigarren finalerdian ikusi duzue gure Itziarrek kamiseta eramango du opari 4 sartu ditu, eta final handia Mikelek jokatuko du, zazpi sartu dituelako, mote, zorionak. Lagunok balitugu dagoeneko bi finalista, Andoni eta Mikel. Nahi alduzu ikusi gure final handia? Bai! Zeinek erabantziko duen txirrinda? Bai! Gu orain txituliko garata, Guazen! Telefono deiak! Eta niretzat izango duk, txiribiton. Olentzero izango duk. Eta izango ziek, opari asko ekarriko didada! Iopi! Babolio? Txiribiton, nor dituko duidekin itzeiteko, Babolio? Nor? Mutua aiz! Ixabeiz akordatzen. Sí, Ritxi konejua txiste bat kontatzen aizeik, Ederra bikotea, Batek ezin zein dezakela, eta besteak ez duela bat ere entzuten. Hopelas. Txiribiton, nahikoa duk, Txiribiton eskegi behingoz, telefono purtzilori. Pelas. Aprobetxategi. Honi abiadura hartzen utzi eskeo, Amona Martxonek emandako paga guztia telefonoan gaixatuko luke, eta trenean bidaiatu beharrean, txirrista txingoan egin beharko benizkiak bidaiak. Mamonio. Belas. Berriki bestade joa eta. Hau dietzat izango duke. Olentzero. Bestade handia daukagu, Olentzero. Txiste bat kontatuko di, seguru! Nortitzein nahi du mirri handiarekin? Inork ez zuen. Alo? Parlez-vous François? English, speak English! Pinas! Edo izberrolakoak asaratu dituk, edo ekaitza satorrek txiribiton. Sekulako kalambre eman zidak hemen belarrian, Iberdrolako kobratzailea, seguru. Zoten, nina, babalorealena. Betidanik zientzilari espiritu duki duen, txirri ire lagun jatorra. Ze, ez altzaik nire azken asmazioa gustatu gala? Asmazioa? Kalambre ematen duen kafetera traketxorri asmazio esaten dio? Hau ez da kafetera, mirri, entzun ondo. Hau, sentimentuak dituen telefonoa da. Segun eta nork hartzen duen, alako edo onelako erreakzioak ditu. Horixe? Sentimentua dituen telefonoa entzun alde zue horrelako horik, politikoak baino plomoagoa iz. Pelas, zezen nahi du horrek telefonoak modu baten edo bestera erreakzionatzen duela. Zango dio, begira, oso argi da. Imaginatu txiribitonek hartzen duela telefonoa. Orduan, telefonoak belarrian kili goxo egiten dio, da?
Baina ibezelako seapoto ipurterre batek hartzen badu, ondo merezitako deskarga elektrikoa ematen zion. Oso interesgarri zirudik, desmazio horrek bai. Eta deskuidoan ordu asko inbertitu behar izaldituk asmazio hori egiteko. Piloa. Batez ere laborategian ikerketa lanean asko. Ordu desente. Ordu desente, begiratu oinarretaz, Vicente. Batiru eta rau! Ordu desente. Eta orain kantuan egingo diago, Bukatu duketa asmakiloka ibiltzeko sasoia. Orain ere erratuta hago, mirritxo. Edozin momentu delako ona egokia asmakiloka ibiltzeko. Asmakillo-ka Ezin dela aldela asmakillo-ka Sua da denetan lehena Berota argi emailea Hasieran jainkotzat hartu Gero kaldetan sartu Eskerrik asko zu jauna Asmakillo-ka Ezin dela aldela asmakillo-ka Bueltaka etorri kurpila, errota eta gurdian Batetik bestera eraman, eo harto eta gariak Mil esker kurpil, Andrea Asmakillo-ka Ezin dela aldela asmakillo-ka Ibiltzeko handikanona, trena zen eraguztizona Aurrerantzean autoa, ekazkin ere eskardoa Espaziontziak gora Asmakillo-ka Ezin dela aldela asmakillo-ka Garai bateko eskulanak, atzean utzi mekanikak Transistoriak korrika, iritsi da robotika Bambo elektronika Asmakillo-ka Ezin dela aldela asmakillo-ka Asmakillo-ka Ezin dela aldela asmakillo-ka Beroketa ariketa batzuk egin ditugu, eta orain, Andoni eta Mikelek euren indarrak neurtuko dituzte. Gauzatxo bat kontatu behar dizuet. Semifinaletan, 7 sartu dute, beraz, txirrinda lortzeko gogor saiatu beharko zarete, Aizue, gogoratu ditzagun zeintzu diran gure finalistak. Lehenengoa, Andoni Etxebeste dugu. Primeran ibiltzen da ingelesez hitz egiten lehen erakutsi digun bezala. Bai futbola eta bai pilota asko gustatzen zaizkio. Eta lagunok, baldak izue ze izan nahi duen nagusi denean. Margolaria, beraz zorte honean, Andoni? Ikaragarri, eta bigarren finalistan hor dugu Mikel Fernández Alonso. Bizikleta gustatzen zaio, baita futbola ere. Pelikuletan Mortadelo eta Filemon. Eta Zuaiztik ikastolako lagunak eta bere sendi oso agurtu nahi du. Beraz, txalo zutxu bat gure finalisten dago. Eta ondo pasatzeko Felipe besterik ez zaigu falta. Felipe! Andoni, zure txanda da. Ikusten duzu nun dagoen zure lekua? Animo, aurrea! Aupa, garkia zutea! Bi, gara harria, Andoni! Iru! Ui! Lau, osongi! Jesus, Andoni! Zazpi! Zortzi, ederki! Beratzi, osongi, Andoni,
ikusi duzue, Andoni kriston punteria daukala. 9 sartu ditu, eta bain ikus dezagun Mikelek zenbat sartzen dituen. Venga, Mikel, sorte hon. Ia, Mikel, hartu zure lekua, hartu pelota ere bai, eta animo nahi duzunean. Animo, Mikel, venga! Ia, Mikel, pizza punteria, pizza naixo, bai! Venga, Mikel, edartu digitea eta Mikel, ez jarri arpegi hori, etorri honera. Tira, Mikelek 2 hartu ditu, guazen aurrera, eta finala nola geratu den ikusiko dugu. Andonik 9 sartu ditu, ederki bilidea, eta Mikelek berriz 2, baina ikaragarri ondo egin du, beraz, txalo beroa beretzako, eta opariak non dauden ikusiko dugu orain. Aizue lagunok, beraz, Andonik irabazi duenez, txirrita ederra beretzako da. Eta badakizu ez dugula inor ere eskutsi ikusten eta Mikelentzako motxila dotorea, aizue. Aizue, finala mundiala izan da, eta guk opariak aprobetxatzeagoaz. Bai, guazen, Agur! Lortu dut, azkenean bai. Nobel saria emango didate. Pedro Miguel Etxenike bezala, nire argazkia ere enziklopediaten aterako da. Aizue, Zaldibiako mondejuen kofradian ere, orezko bazkide egingo daute. Jakintzu utza naiz, jakintzu utzutza. Begira, matximentatik gaintxurizketara ez duzuen nire parekorik aurkituko. Eta gainera entzun ondo, nire asmazioak, nire inteligentzia handitu egiten du gainera. Bai. Kapazitate intelektuala biderkatu egiten du honek. Purrustakask! Zergatik jarri diodan purrustakask izena? Jakin nahi duzu ez, da? Oso erreza da. Asto baten purrusta ere, instant batean, aitaren batean, honek nire asmazioak maisu lana bihurtu dezakelako. Eta orain, 2 asto behar ditut, lehenengo probak egiteko. Balda hemen astorik, meserez? Ez alda hemen astorik? Donostian astorik ez dago? Tira, astorik ez dagonez, ez da problema. Mirri eta txiribitonekin egingo dut lehenengo proba. Azkenean, Mirri eta txiribitonek ere, asto batek baino inteligentzia gutxiago dut eta purrustakaska izue. Honek munduaren etorkizuna aldatuko du. Gizakion historiaren berritasun ugaria ekarriko du. Imagina ezazue, Mirri eta txiribitonek 2 gehi 2 zenbat diren inongo problemarik gabe kalkulatu ahal izango dute honi esker. Purrustakask! Zoragarria nahi, zoragarria! Azkenean asmatu dut! Kuku! Kukurrukuku! Aizue, gustatzen zaizuen nire txano berria? Polita da, ez da? Begira, nire kaskoa gorde egin dut eta txano polita jantzi dut. Nire elegantzia eta elegantzia gehitzen dizkit, ez da? Ai, ze polita den benetan, Ara, botoitxo bat duen, ben? Ez zuen txanoak dira hain zaratatxuak beti. Ozen nolako sustu hartu dudan, Orduan ez da txano bat. Ez da txano bat. Benetan, itxura bitxia du bai. Trompeta kosmiko baten antza du. Agian putz egiten badut.
Hau ez da trompeta bat argi dago. Ogian, soinuak entzuteko balio du. Sonotone intergalaktikoak bezalaxe. Aize proba egingo dugu, bale? Zuek esan, ku, bai? Txon. Nion, oso ondo entzun dizuete, baina orain, esan behar duzu kuku, baixula, xoxorlatu ze, kuku, bale, bai, txon. Nola? Nola? Ba, ez da ezer entzute, hau ez da sonotone bat. Agian urrutiko gauzak ikusteko balioko du. Ez da pitorik ikusten. Aizo lagunak, badakizu ezer? Uste dut traste honek ez duela ezertarako balio. Zakarrontzira botako dut, bai. Bai, zakarrontzira botako zaitut. Traster gela. Zakarrontzira, Ze, ederke entzuten zaite? Boita Errusia eta Australian. Horrein badakit zertarako den traste hau. Ahotsa igotzeko. Eta badakizu ezer? Bozgorailu honi esker, gaur ez dut momorekin bideokonexiorik egingo. Esan beharreko guztiak, uluka esango dizkiot eta... Agor lagunok, kukurru kuku. Kukua kuku, kukua kuku, momo hortzaude. Kukurru kuku, momo, ze potxolo, ez dira zukasurik egin behar? Galaxin naiz, entzun Euskal Herria. Bi berri onak dituk ematekoak. Bata, nire azken asmazioari esker, jenderik mozoloenak ere argiak eta bizkorrak bihurtuko dira. Zer? Zaldut txalo bat mereziala? Bigarren berria ez da hainona. Datorren astetik aurrera, enaiz gehiago geltoki honetara etorriko. Normala da, nire asmazio honek mundu osoan fama eta sona izango du, eta leku guztietatik deituko naute hitzaldiak ematera, agerketak egitera. Beraz, gaur ikusiko nauzue hemen azkeneko aldiz. Iupi! Geldior, okerrez banago, Altzapelipe, gure saioaren azkenean egiten dugun kantua izaten da. Eta oraindik gaurkoa ez da bukatu, Mirri eta Txiribiton. Ba, bolio. Ez gaitu kantarita dantzari hasi promaitu delako, baizik eta oso kontentu gaudelako, oso posi. Bukatu dira txirriren rollo mordolloak eta plastakeriak. Iupi! Etzeraten itaz hain errez libratuko, Mirri eta Txiribiton. Esan dizuet, mundu guztia txundituta ahozabalik geldituko dela nire azken asmazioarekin, ezta? Bazuek izango zarete lehenengoak.
Eta zein da baire azken pitokeria? Adibidez, zuek biok bezalako hartaburuak, persona argi eta inteligente bihurtuko dituen makina da. Basai, guk ez diagu horrelakori behar, Munduko pertsonarik argiena gaituk, Batez ere, ni. Zaldegia, Goazemak, Txiribiton. Zer, Txiribiton? Bai, ator, begira. Kasko hori buruan jantzita, Txiribiton, ire inteligentzia hogei biderkatuko du. Hogei aldiz biderkatuko du. Bai, ator. Txiribiton, edo zer probatuta ere, ez aiz inoiz, nire argitasunaren parera iritsiko, Eta beste kontutxo bat esango diate, kasko hori jantzita, barregarriago! Hori. Agur! Banoa. Manuala. ¿Eso es importante? Banoa, Agur! Agur, bai. Agur! Ikusten duzue, nire kaskoa praktikoa izateaz gainera dotorea ere bada. Ez alduzue Txiribiton orain, Mirri baino askozaz ere guapoagoa ikusten, Silbia eta Nagore, ikusi zaituzet, Gero bagoitzeingo duzuekin biokin. Tira ba, orain ikusiko duzue, nola, Txiribiton bezalako ez jakin handi bat, argi eta inteligente nola bihurtuko den. Ikusi hori. Hemen dagoen kuadro hau, orain direla urteak eta urteak, 100 urte, margotu zuen Leonardo da Vinci pintoreak. Gioconda du izena. Orain zuek guztion aurrean, Txiribitonek honen pare-pareko bat pintatu ahal izango du. Bai, Txiribiton, ez kezkatu, etorri hona, begira. Hemen dituk, kaballetea, pinturak, pintzela eta non pintatua. Hartu hau, kaskoa ondo ipini, eta orain ikusiko dugu. Txiribiton, ni prest nago, prest ere bai? Bai, ea ba! Ea ba! Primera! Ondo, Txiribiton, ondo hua! Primera nazkan eta bikain gainera. Hori! Txiribiton, kasik bukatu du! Eureka! Bukatu du, Txiribitonek! Zorionak! Ez dizuendik esan bada, nik ez dut alferrik hitz egiten ez. Hemendik aurrera, Txiribiton ere munduko pintorerik garrantzitsuenen taldean dago. Van Gogh, Dalí, Picasso eta orain Txiribiton. Erakutsi, mesedez, ire lana, Txiribiton. Zorionak, Txiribiton, eta zorionak noski Txirri! Eta niri esaldit inork txalorik egin behar? Ara, ire hemen alintzen. Eta marrazki bat egin du gainera. Tira, erakutsi. Iguala, Antzik ere eztik, Mirri, ez da harritzekoa. Horri bilea izizkutuan, botoiak manejatzen, eta dela aldrebes egin duk, noski. Ea, esan egia. Nire esalda Txiribitonena, baina asko jaspolitagoa. Arlote batzuk sarete, ideiarik ere ez daukazue. Mira, lasai, Mirri.
Utzi ditzagun arte kontuak alde batera, eta orain beste proba zailago bat egingo dugu. Entzun ondo. Zuek gai altzarete horma baten atzean dagoena ikusteko? Ba nire kaskoi esker, bai Mirrik eta bai Txiribitonek, hormaren beste aldean nik erakusten dudana ikusi ahal izango dute. Ezinezkoa, impiusiblea. Ez, bai nahi ezpaduk, Txiribitonek egingo du lan nirekin. Eba, Txiribiton, prestago? Txiribiton, kolaborazionista. Ea... Ea, Txiribiton, zer daukat nik hormaren atzean? Aixo hemen daukazue, katxalote eroa aurreskua dantzatzen. Eski ordea, Baina... Bolio? Pelas! Bai, Txiribitonek ondo asmatu du zer den, ez da? Bai, zer da ba, ostiko bat, Ea, esaio zuek, zer dago hormaren atzean? Baloia noski, Txiribiton, ondo asmatu du! Ba, gauza bat esango diat, Zer? Gorila honek txiripaz asmatu badik? Bai. Neuk ere asmatuko diat beste gauza bat. Ea ba, presta gorduan? Mirrik, ezin esko dena, ezin esko izateari, ustea lortuko dik, Mirri delako, ezin eskoen gainetik dagoen, ezin eskoena. Ea, konzentratu adi bada, Mirri! Ea... Hei! Zer daukat nik hormaren atzean, Mirri? Oi, izteat eser ikusten, gertagotik. Ea, txerruen. Zer dago? Itxoin, konxentatu ingo nauk. Kasko honek ez dik esertako balio. Asmatuko diat errez asko, ikusiko zuen. 1, 2 eta 3! Eze dagoen. Txakurra asmatu du! Txakurra! Artaburua dena nire horma apurtu egin duk eta pintxo! Ea nio karripuru diat, tira! Mesedez! Kendu zazue basurre piztia hori mendik! Ai! Nire inteligentzia zurgatu iko di bestela! Ai! Jopeaz! Ai! Txiribiton, oso kezkatuta nago, Txiribiton. Nire asmazioak ez du denentzat balio, ez du ondo funtzionatu. Irekin bai, ia argia eta inteligente bihurtu hau. Ikusi duk nola asmatu dituan guztiak. Baina Mirri berriz, Mirrik ez du ez zer asmatu, dana gaizki egin du. Mirri betiko artaburu izaten jarraitzen du. Artaburu alena txepela. Inungo inteligentzerik ez duen pertsona. Txapoto alena besterik ez dugu gure Mirri. Txatxua! Inungo kuside digabeko persona. Deskuidoan nire buruzari zarete izketan? Bai, noski, bai. Neandertaleko tximuak bezain txarrate edo kerragoa izta. Santimamineko kobazuluan bizi beharko ukek. Txiribiton, ikere iritzi bera daukak? Lasai. Baiakin ezazue, eta zuek txoropito pare horrek ere bai? Neuk ere, aselako deskurrubendua egin dudala! Mirrien asmazio mundiala! Nire asmazioa lagun jatorrei arpa jotzeko aparaturen bat izango du, horixe. Amai? Bai. Nire asmazioak lortuko du txorongo parea hau egundoko atleta bihurtzea! Probatu nahi? Nire asmazioari esker, urrengo olimpiadetan,
Txiribitonek 10.000ko karrera irabaziko du resko domina. Eta txirrik, maratoian. Mai, jantzik eskoak eta ikusiko duzue. Askar batean egingo dugu proba. Jantzi. Eta orain, entzun ondo. 1, 2, eta 3. Gora eta gora birriak ikapeldun! Atrapatuko zaituzte! Aizue, iritsi da agur esateko ordua. Felipe, oraintxe etorriko da. Eta beste abentura berri baten bila eramango gaitu. Aizue, galdera bat, nahi alduzu gurekin etorri? Seguru? Bai? Primeran, aizue. Baina... Aizue, ez dakit denontzako lekurik egongo den? Aizu, Pepito, zu guzti duzu, aur guzti hauek gure tren magikoan sartuko direla? Pepito? Pepillo! Zer, Asunción? Ez diazu kasurik ere egiten. Gauza garrantzitsuagoak ditut eskuartean. Bai? Zer, arropa zintzilikatzeko pintzarren mekanismo ezkutua deskubritzeagian? Hau ez da pintzarrunta. Ez? Hau nik asmatutako tramankulu komplexua da. Eta zertarako balio du bazure asmakizun komplexu horrek? Usain txarrak usatzeko. Begira! Ai, hau mina! Jesus, libratu naiz azkenean, eskerrak. Uste dut mekanismoa pixka bat gehiago ajustatu behar dudala. Mekanismoa ajustatu? Pepito, nire ustez hobe izango da Peliperi deitzea, eta utzi asmakizun arriskutxo horiek beste baterako, Bale. Bai? Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai. Nikatxara joaten dira Madalena da, santuari esketzera xina romana, komeni banda. Santuak esaten die buruarekin ez, zergatik lehenago akordatu ez, orain bat edez, bat eta 2, 3, 4 eta 5, 10 gehiago dira 15. Bat eta 2, 3, 4 eta 5, 10 gehiago dira 15. Alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, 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 alza Felipe, trulalai, trulalai.